Txintxo zikina. Kontu handiago zibili behar zenuke. Dena den, Bardock. Ez duzu uste zure semearen jaiotza ospatzeko hau gehiegi xamar denik? Semearen jaiotza ospatu? Horretarako aukera banu behintzat. Baretu ditugu hemengo liskarrak. Zergatik ez zara Vegeta planetara itzultzen semea ikusteko? Behen mailako gerlari baten seme garrantzi gabea besterik ez da. Nola galdu denbora txikikeria horretan?